Teknologia aurrera doa, eta mundua atzera. Neurri askoko pantailak dira, guztiontzako gainbera. Sare sozialak Instagram, Facebook, Twitterretik WhatsAppera. Askoz nahiago kantu kontari, lagun arteko aukera. Sare sozialak Instagram, Facebook, Twitterretik WhatsAppera. Askoz nahiago kantu kontari, aranealdeko aukera. Eta bigotza. Venga, besoak erantzi. Beste buelta bat. Eta azkena. Tira, aurrera goaz. Mantendu, ireki besoak, eta martxa zera. Iku salto txikiak. Zabaldu besoak. Bat, bi, eta beste buelta bat. Mantendu, bat, bi eta zera. Perfecto. Mantendu salto txikiak. Zabaldu. Mantendu salto txikiak. Eta, suave, suave. Eta gora. Prestaude, gogoratu pauso bat. Eta bikoitza, ahongi handia. Tira, beste buelta bat. Primera, azkena da. Gogoratu. Aurrera. Ireki. Mantendu. Zabaldu besoak. Eta beste buelta. Mantendu. Zabaldu. Eta suave, suave, mantendu. Tira, gora. Eta azpitik berriro. Erdira. Prest martxa. Vamos, aurrera. Perfecto. Mantendu. Indartsuago gara. Eta saltoak. Zabaldu. Mantendu. Azkeneko aurrera. Sakoaz. Eskualdakan. Eta mugitu, bai? Venga, venga. Eta pitu punta. Eskuak hartzen. Prest? Aldaketa datore. Zabaldu besoak. Ahí. Eta gora. Mantendu. Prest? Gogoratu, gogoratu. Burruzatu aurretik, zapatu bat. Batera bat, burruzatu. Tira, bi pauso atzetik, burruzatu. Eta mantendu. Zagoaz. Venga, venga.
Bestea. Siguiendo los pasos